Paisaien irla da, irla bat dagoena Irun eta Hendaia artean, Bidasoako mugan, eta da munduko kondominiorik txikiena. Honek esan nahi du, Frantziak eta Espainiak dutela soberanotasun partekatua. 6 hilabetez espainola da eta 6 hilabetez frantsesa. Eta pelikula hasten da, justo, soberania aldatzen den ekitaldi horretan, eta gorputz bat azaltzen da irlan. Orduan, ikusi beharko dute ze estatuk hartuko duen gorpu horren jabetasuna. Proiektua sortzen da, behin periodikoa irakurtzen ari nintzela, ikusi nuelako, Bidasoa ibaian, pertsona bat ito zela bestaldera pasa nahian. Eta orduan hasi nintzen, pixka bat informatzen, zergatik zen eta zer gertatzen zen, eta azkenean Bidasoako muga bilakatu da, oso muga importantea, mugarik gabeko Europa barruan. Eta hasi nintzen dokumentatzen eta ikusi nun 9 hildako egon direla muga hortan, eta orduan sortu zitzaidan beharra pelikula bat egiteko historia hori kontatzeko. Berez proiektua, hasi ginen Tentazioa ekoiztetxe euskaldunarekin mugitzen, eta sartu zen lehenengo agentea izan zen, ETB. Eta hortik aurrera hartu ziguten Eskaken, eta bertan ezagutu genuen Sandra Tapia, dela Arkadiako ekoizlea. Hortik aurrera egin genuen, koprodukzio bat Frantziarekin, eta gutxina gutxina, joan ziren, jende desberdinak sartzen finantziazioa lortzeko. Eta hori baino azkarragoa izan da, zergatik urtebetean edo lortu dugu finantziazioa. Eta orain arte laburmetraiak egin izan ditut, gero telesail bat egin nuen, eta bat batean historia hau kontatzea, beharrezkoa iruditu zitzaidanean, iruditu zitzaidan formaturik interesgarriena, luzemetrai bat, egitea zela, eta zela garaia, osea, que nahiko modu naturalean sortu da, luzemetrai formatuan egitea istorio hau. Apirilaren 25ean izango da zine aretotan, estrenaldia, eta ordura arte, hori Göteborgeko festivalean izan da estreno internazionala, Malagako festivaletik, pasako gara, Euskal Herrian, Giza Eskubideen festivalean ere egongo gara, eta beste festivalen batean ere, baina oraindik ez da ofiziala, osea, que ezin dut kontatu. Guretzako oso importantea da giza eskubideen jaialdian egotea, gure pelikularen tematikak, jorratzen duelako, giza eskubideen gai bat eta Donostiatik oso gertu dagoen, muga batean, eta berez iruditzen zaigu, tokirik interesgarriena publikoarekin konpartitzeko, zer kontatu nahi genuen eta gaiaren inguruan pixka bat gehiago sakontzeko. Hurrengo proiektuei begira, gabiltza Andoni eta biok, beste gidoi bat idazten, Arkadiako Sandra Tapiarekin ere ekoiztua izango da, gutxina gutxina goaz haziak ere egiten, ahalik eta azkarren, filma egin ahal izateko.